1979an jantzi zuen lehen txapela Binaka Pierolarekin eta handik 14 urtera 5. Alustizarekin. Binakakoak ez du sekreturik Arantzako erraldoiarentzat. Partidua luzatu eta aguantatu eta alik eta gutxina galdu eta hor gaztiek eta honistan deskuitzen dira horrengatik zertaz. Pilotari ematen diote fuerte, baina galdu itzen dute arraz. Txapeldunen txapeldun, Antxon Maiz biziki gozatzen ari da aurten ikusten ari denarekin. Partidu onak asko eta niri txapelketa gustatu zitzaigun bain arte. Urte osoan goian egonagatik, Binakakoan ere Aimar Olaizola eta Martinez de Irujo ikusi ditu besteen gainetik Nafarrak. Atzelei laguntzen diote pila bat eta pilota txarra kendu eta ona utzi eta nik uste hoiken zaieduk normalin haunisokatzen dute da. Bada ordea, ez ustean harrapatu duen pilotaririk. Nik ezun uste, hola jokatuko zula lehenengo mailan eta txapelketa batin, konpromiso ondeia ezko partiduk eta hola, kriston etorkizuna duen pilotaria da, Aretxabaleta. Nik betxatzen dut semifinalak eta finala handi bat izanen direla eta kampionatu urtetik urtera nik uste irauzten ari diren Binakako txapelketa.